Garantzenek euskara ikusak egin zuen pleitoa bertan bera gelditu da, eta hori iragatzeko deitu zaituztegu. Amesgaitz horrekin amaitu dugula esateko eta baieztatzeko eta arro esateko. Akordioaren nondik norakoak, badakitzegu 2011an udaldean, sarturianean, heredatutako arazo bat gendezora hau eskuartean. Krisi garaiari nolabait gehitzen zitzaion incertidumbre edo ezegonkortasun egoera bat eragiten zigun honek, izan ere 2009an Jauna Lantzenek auzitegietan ebazpen bat jaso zuen, kontrako ebazpen bat, zeinaren arabera ia €1.000.000 ordaintzera kondenatzen zitzaion eraikuntza enpresa bati, eguzki eraikuntzak enpresari zehazki. Buruhauste asko eman ondoren, esan dezakegu akordioa lortu dugula, zehazki eguzki eraikuntzak €1.000.000 zor izatetik, €500.000 akordio bat lortu du, Jauna Lantzenek, eguzki eraikuntzaken representantekin. Duela urte batzuk herri honetan norbaitek erabaki zuen kudeaketa eredu oso berezi bat martxan jartzea, eta guk argi eduki dugu Jauna Lantzen egitura bezala, ez baldin bada dirua ezkutatzeko eta desbiatzeko, ez dela inolaz ere egitura baliagarri bat. Zentzu hortan, gure lanaren emaitza, gaur aurkezten ari garen emaitza, personalki gainera, Galderri eta berak zuzentzen duen ekipoaren gestio egokiaren emaitza bat izan da. Ze gogoratu behar dugu garai hartako arduradunek Villagonako herria, EAJko arduradunek Villagonako herria €1.000.000 zorrakin utzi zigutela. Eta hori izan Villagonatarrek ordaindu beharko genukeen dirutza. Eta zentzu hortan, garai hartako arduradun politikoek zer pentsa eta zeregina eduki beharko lukete are gehiago momentu honetan ardura politiko importanteak dituztenean baita ere eta jarraitzen dutenean politika. Jauna Lantzen beharrezkoa dan edo ez eztabaidatzeaz aparte, bistakoa da bi ereduen arteko talka baten aurrean aurkitzen garela. Eta uste dut igandeko hauteskuneen emaitzak ere horren adibide garbia direla. EAJak planteatzen duen eredua, Jauna Lantzenekin ikusi dugun eredua, alegia diru publikoa beste helburu batzuetarako desbiatzea eta kasu honetan enpresa pribatuak eta nolabait ezkutuko finantziazioak egiteko, eta guk planteatzen dugun eredua pertsonetan oinarritutako eredua. Eta eredua garbia da. Udal batek dituen aurrekontuak, diru publikoak, herritar denenak baldin badira, herritar denen artean erabaki behar dugu diru horiek nola kudeatu. Eta ez dugu diruak kudeatzeko inolako enpresa ezkutuko, ilun eta bestelako interesak honesteko erabili beharrik. Eta Jauna Lantzenek, Villagonako herriari eraikuntza batzuk fisikoki ekartzeaz aparte ez dio onik ekarri.